Kaixo, bideo honetan joan den udaberrian Belaguan ospatu genituen 30. Euskal Espeleologia jardunaldietan aurkeztutako hitzaldia kontatuko dizuet. Grabatuta geratu dadin. Felix Ruiz de Arkaute, 50 urte pasatuta gero, zergaitik da oraindik erreferente Euskal Espeleologuendako. Galdera hori erantzuten saiatuko gara oraintxe. Eta bai, 13 urteko etenaldiaren ostean, hemen daude berriz Euskal Espeleologia jardunaldiak. Aurten 30. jardunaldiak izan dira, eta lehenengoak 1956 urtean izan ziren, duela 68 urte beraz. Gainera, hain zuzen ere, Arantzadi Zientzia Elkarteko Espeleologia sailaren ekimena izan zen, eta bereziki Felix Ruiz de Arkauterena. Gaur egunean, sare sozialak eta WhatsAppak eta olakoak nagusi diren honetan, ematen du ez dugula gaur egun horrelako jardunaldirik behar, espeleologoen arteko komunikaziorako. Baina, nire ustez, oraindik badira horrelakoak beharrezkoak. Bestela, beti lagun beretsuekin ibiltzeak endogamariara bideratzen gaituelako. Eta horrelakoetan, elkarrekin lan egitean batasun bat ekartzen du eta gauzak hartzeko, harremanak hartzeko beste era bat. Gaurko jardunaldi hau Isaac Santestebani eskaini nahi diot. Nire ikerketa historikoetan gehien lagundu nauen persona. Bere ibilbide espeleologikoa Arkauterena baino askoz ere luzeagoa izan zen, jakina, eta behorren zati handi bat hementxe bertan, Larra, Belaguan, izan zen. Bai esploratzen, gazte zenean, eta bai nagusitu zenean, esplorazioekin jarraitu zuten gazteei koordinatzen edo laguntzen. Lekua eta konpainia beraz ezin egokiagoak dira Isaac gogoratzeko. Izan ere, Arkauteren ibilbide espeleologikoa Isaacena baino askoz ere laburragoa izan zen, 22 urte izan ziren. Gaur eguneko ikuspegiarekin hau agian laburra izan daiteke, baina kontuan hartu behar dugu duela urte ez asko, espeleologoak askoz ere ibilbide laburragoak izaten zituztela. 50. hamarkadetan behintzat, gure aurreko gehienek 5 urte egiten zituzten espeleologian. Orokorrean, neska laguna egitean, edo ezkontzean amaitzen baitzen. Orduan, kobazaleek bere lurpeko afizioa uzten zuten, kanpoko lurrazaleko mendizaletasunarekin jarraitzeko, familiarekin egin ahal izateko aktibitateak. 5. Euskal Espeleologia jardunaldiak 1960 urtean hementxe gertatu ziren. Eta hurrengo 11 urteetan, Felix Ruiz de Arkautek gero eta denbora gehiago emango zuen Larrako esplorazioan, bere bizitza amaitu arte. Arkauteri buruzko gauza asko esan daitezke. Bere lorpen espeleologikoak ongi ezagunak dira.
Bestalde, argitalpen batzutan, ez ezagunagoak diren beste aspektu batzuk aztertu ditugu, bizitza personala, barne mundu aberatsa, bere pentsaera, bere ahalmena gatazkak, edo espeleologoen arteko gatazkak konpontzeko. Baina gaur, zentratuko gara espeleologontzako irakaspenetan, edo gaur egun baliagarriak izan dakizkiguken irakaspenak berreskuratzen. Ea, modu horretan lortzen dugun, zergaitik den, 50 urte hil ostean pasauden honetan, zergaitik den oraindik arkaute erreferentzia bat euskal espeleologoen dago. Eta ez bakarrik euskal espeleologoen dako, baizik eta nazioartekoen dako ere. Bera personalki ezagutu zutenek, txundituta gelditzen ziren bere personalitatearekin. Hain zuzen ere, hurrengo belaunaldikoek ere, naiz eta personalki ez ezagutu, bere influentzia sendoa jaso zuten arte. Hau, hurrengo ikusiko ditugun hitz hauetan nabarmendu daiteke. Ni hemen Miguel Ángel Martín Merinok hitz egiten du eta esaten du, bere Edelweiss espeleologia taldean hasi zela, espeleologo bezala, denbora guztian Arkauteri buruz gauzak entzuten, bere jakinduria, bere personalitatea, bere espeleologiarekiko ikuspegia, eta hurrengo urteetan gero eta gehiago sakondu zuen Miguel Angelek Arkauteren ondare edo transmititutako ondare horretan bai. Hain zuzen ere, bere karisma horren oihartzuna gaur egungo espeleologoen arte ere iritsi da. Eta hementxe gaude ikusteko zen neurritan eta azpimarratu beharrekoak diren gauzak. Argazki honetan, Batikosen 1965ko kanpainan hartuta, larran beraz, Roger Marcoreresek nabarmentzen zuen. Hemen, kolkotik txintxiliz duen trompetila horretan, lehen pregoneroek erabiltzen zuten trompetila horietako bat, bere aginduak azpimarratzeko erabiltzen zuena. Horrekin, bere personalitatearen bristada bat edo islada bat sumatu dezakegu. Beraz, zer azpimarratu dezakegu Arkauteren personalitatean? Hasteko bere lider zena, ezta? Gaztetxoa zela, nerabea, Belgikan, bere lagun taldearen burua zen, kuadrilla horretan, eta nazien kontrako sabotajeak egitea iritsi zen. Haurrak nazien kontra, ez da hauntzaren gauerdiko estula. Instinto hau berezko zuen, instinto hau indartu egin zen bere ibilbide profesionalarekin batera. Noski, gauza hauek gainetik aipatuko ditugu bakarrik. Sakondu nahi duenak, egin ditugun argitalpen horiek ditu, luz eta zabal azaldutako gauza hauetan hobeto jakitzeko. Gaztea zenean beraz, bere etorkizuna markatuak gelditu zen, lehen horrelako gauzak ziren, familiak esan bezala egin behar izaten zen, eta Felix gaztea, Belgikatik Tolosara etorri zen, gazterik, bere familiaren paper fabrikaren gerentzia eramateko izendatuta.
Holan, Grenoblera bidali zuten papergintza nukleo garrantzitsua Europan, ofizioa ikasteko. Eta hantxe, Grenoblen izan zen espeleologiarekin kontaktua izan zuena. Hain zuzen ere, Den de Krol izeneko mendimultzo mitikoan, hau da Pierre Chevalier orduko espeleologorik entzutetzuena, munduko errekorra erdietzi zuen mendimultzoa. Orduan haraxe iritsi zen gure Felix gaztea bere jakin minez. Eta hendik Euskal Herrira etortzean, tornado bat etortzea bezala izan zen. Hemen bazeuden bai, espeleologoak, baina bera Felix iritsi zenean nolabait katalizadore izan zen haien arteko harremana bultzatzeko. Lehenik Euskal Herrira iritsi eta segituan egin zuen lehen gauzetako bat izan zen Aranzadi Zientzia Elkartean izena ematea eta espeleologia zailean. Eta, holan, hasi zen bere ibilbidea hementxe. Bere lagunek gogoratzen dutenez, Felixen ahalmen fisikoa edo indarra ez zen bereziki handia. Bere indarren nausia psikologikoa zen. Taldean zenean batez ere besteak aseguratzen ibiltzen zen. Esplorazio teknika hartan bat jeisten zen eta besteak egoten ziren aseguratzen. Orduan, hortan lan egiten zuen Felixek batez ere. Baina esandako moduan bere ahalmen nagusia fisikoa barik psikologikoa zen. Bere adore hori taldeari transmititzen bazekien. Esan behar dago baita ere mutil jakin ikasitakoa zela. Intelektualki jasoa zen, bere formakuntzarengatik, poliglota zen, hainbat hizkuntza zekizkien, eta dirua zuen. Klabea garai horretan. Kontuan hartu behar dugu Hego Euskal Herria frankismoaren baitan lotan bezala zegoela. Autarkia urteak ziren, isolamentua, pobrezia edo behartzuak ziren, jente gehienak, analfabetoak ere ez ziren urriak, eta Arkaute panorama gris horretara iritsitzen. Eta bere ahalmenak eta posibilitateak erabili zituen, bere intereseko gauza bultzatzeko, kasu honetan espeleologia. Epoka horretan, jakina, jente oso gitxik zuen baliabide bat zuen Arkautek ere, bere garraio bide propioa. Derbi 250 zilindrotakoa edo zentimetrotak kubikotakoa zen. Garai hartan, motor adituek diotenez, lortu zezaketen motorrik onena zan, Espainia baten. Pixkanaka, Felixek espeleologoak bilatu zituen Gipuzkoan, Nafarroan, Burgosen, Araban, Bizkaian, eta talde txiki hauek, bakoitza bere aldetik ibiltzen zirenak, elkarren artean komunikatzen hasi ziren, eta komunikatzen hasi baziren izan zen, zati handi baten Arkauterengatik. Horrela, elkarrekin gauzak egiten hasi ziren eta kanpaina handiagoak, erronka handiagoak aurret egiten ahalmena izan zuten. Horrela, iritsi ziren Larra 1954 kanpainara. Espainolek Larran egin zuten lehenengo kanpaina. Beraz, Felixekin elkar ulertzea erreza zen, baina paradogikoki harreman erreztasun honekin batera, bere personalitate indartzu, apasionatu eta batzutan jasangaitz hori ere bazegoen.
bere lagunek asko gogoratzen dute paradoja hau eta Jacques Soutego de Chap baroiak esaten duen bezala, bere adizkitetasuna, bere suarekin, bere intolerantziarekin, bere hidalgo izaera indartsuekin, generosoa, gehiegizkoa, kontradiktorioa, bere adizkidetasun erraldoi eta intransigentearekin markatzen zuen. Eta agian horregatik, zurrunbilo izaera horregatik, Felixek jakin zuen bere ideenkin batez zetorren jentearekin lan egitea, ezta? Lortu zuen hori. Eta nire ustez, Arantzadin bizi izan zuen esperientziak ahalmen honetan izan zuen zer ikusirik. Hain zuzen ere, Arantzadiren barruan, Arantzadi frankismoan sortu zen eta bere barruan ideologia oso desberdinetako jentea aurkitzen zen. Oso esperientzia interesgarria izan zen, tolerantzia esperientzia interesgarria, elkarrekin gauza komunetan bat eginez eta divergentziak alderatuz, zientzia eta naturaren alde lan egin ahal izateko. Arantzadiren bultzatzaile nagusia euskal abertzale bat izan zen, Jesus Elosegi. Lehendakari bezala, abade frankista bat aukeratu zuten, Tomas Atauri. Bere burua eskaini zuena, babes bezala, autoritateen aldetik babes bat jasotzeko. Hain zuzen ere, Arantzadiren ernamuina, zango dugu, espeleologia zaila izan zen. Elkartea sortzeko idea, 1955 sortu zen, eta espeleologia departamento horretan bertan, Elosegi abertzalea bezala, beste kolore askotako jendea aurkitzen dugu. Joaquín Gómez de Llarena, irakaslea, errepublikarra, Juan San Martín, sozialista, Pedro Rodríguez de Ondarra, falangista. Beraz, Arkaute gaztea horrelako talde interesgarrian erori zen. Eta ikusi zuen nola gai ziren hain ideologia diferenteak izan da ere elkarrekin lan egiteko. Pierre San Martín sistemara jeitzi zen lehenengo espeleologo espainola, orain aipatu dugun Pedro Rodríguez de Ondarra izan zen. 1953 espedizioan parte hartu zuen, Lubenzil eta hurrengo urtera. Eta Ondarra hau Tolosan bizi zen, Arkaute bezala. Eta naiz eta Arkaute bere barru-barrutik antifascista izan, horrela deklaratzen zuen berak, biek elkarrekin esploratu zuten behin baino gehiagotan Tolosa inguruko mendietan. Esperientzia honetatik beraz zetorren Arkaute 1960ko 5. Euskal Espeleologia jardunaldietan parte hartu zuenean. Urte horretan, sistemako esplorazioak berriro hasi ziren, geldialdi luze baten ostean, eta mugaren bi aldeetako espeleologoen elkarlan sendoa hasi zen. Eta hurrengo 11 urteetan, lehen esan bezala, Arkaute bertan jardun zuen bizionario bat izan zela, esaten dute gaurko espeleologoek, eta Fernand Rabier hidrogeologoak aurretik eginiko lanetan oinarriturik, larrako hidrogeologia generala ulertzeko gaitasun handia erakutsi zuen Arkautek.
gaur egungo sintesi monumental horren zati handi bat berari zor zaio. Baina Arkautek ulertu zuen baita ere, talde bakoitzak bere aldetik esploratuz gero, esplorazio hauen eraginkortasuna galdu etzen zela neurri handi batean. Hori gertatzen baitzen ordura arte, talde bat baino gehiago zebilen larran, bakoitza bere aldetik esploratzen, eta askotan haien arteko harreman txarrekin. Alde batetik zebiltzaten espainolak, batez ere Instituto Príncipe de Vianako Naparrak eta Arkaute, 1954 aurrera zebiltzatena. Beste aldetik GPT, eta Juan taldekoak zebiltzaten, Korentan Kefelekek zuzendutakoak, eta urte beretik lanean zebiltzatenak, mendi multzo honetan. Eta gainera, Grup Espelio de la Pierre San Martineko veteranoak zebiltzaten. Hau da, Norbert Casteret patriarkaren azpian, 40ko hamarkadatik zebiltzatenak, eta 1960an berriz ekin ziotenak esploratzeari. Eta azkenik, Max Cossinsek zuzendutako ekipoa zegoen. Max Cossins, 1930 urtetik zebilen esploratzen, larran, eta Grup Espelio de la Pierre San Martin veteranoen burua izan zen. Baina, Marcel Lubenzek bere istripu mortala izan eta gero, taldetik baztertua izan zen, 1953an, eta bakarrik ibili zen urte batzutan. Baina, 1961 inguruan, talde berri bat sortu zuen, edo bildu zuen, batez be tarbeko espeleologo beharnezez osatuta, oso gaztea, eta hura ere esploratzen aritzen zen. Baina, Grup Espelio de la Pierre San Martin, GPT eta Ruenekoek ezin zuten Cossins ikusi. Hain zuzen ere, Lubenzen heriotzaren erantzule teorikoa zelako. Orduan, zarren arteko konflikto hau konponezinezkoa zela ikusita, talde bakoitzeko gazteek bultzatu zuten nolabaiteko hurbilpen bat. Arkaute, gazte hoien arteko bultzatzaile edo konspiratzaile nagusietako bat izan zen. Bere esaldi famatuetako bat ordukoa da. Zarrak sakarrontzira eta gainera tapa gainean ipinita usaintxarrik egin ez dezaten. Horrekin Arkautek esan nahi zuen bazela garaia Lubenzen heriotzaren ezin ikusi hori gainditzeko. Eta horrela, konspiratzaile gazte hauek, taldeetako konspiratzaile hauek, lortu zuten haien veteranoak nolabait mahai berean esertzea. Cossins eta Kefelek, elkarrekin hitz egiten hastea bintzat. Eta 3 urte geroago, oraindik gehiago, talde jente guzti hau urteetan hitz egin gabe egon zena, eta kolaboratu gabe egon zena, elkarrekin kolaboratzen hastea lortu zuten. Erakunde bakarrean bilduta, Arsip izena eman zioten erakundea. Erakunde hau, eredu bikaina da gaur egungo espeleologoendako. Guk gaur egunean bizi ditugun konflikto ugariak gainditu daitezkeela erakusten baitu. Jakina,
Arsip sortzea berak ez zituen automatikoki gatazka guztiak konpondu, ez horixe. Barruko eztabaidak demasak izaten ziren eta ez ziren lagunak inundik ere. Arsip barruan bildu zen jendea ez zen elkarren laguna. Talde operatibo bat zen, baina adiskidetasun gutxi zegoen hor. Orduan, alde nagusia izan zen, ordutik aurrera, behin erakunde hori, Arsip erakundea sortuta gero, eztabaida guzti hauek, modu zibilizatuan, gutxi gora bera, egin zitezkeela. Lehen, bakoitza bere aldetik zebilenean, ezin zen, ez zutelako hitz egiten. Orduan, esandakoa, lehenengo urteetan, diskusioak demasak izaten ziren, eta hori kartetan, zaharren arteko kartetan oso ondo ikusten da. Liburuetan eta detaile gehiago dituzue honi buruz. Izan ere, ezin zen beste forma baten izan. Talde hau etsaiak biltzeko sortu zenez gero, etsai horretzen artean txokeak zeuden. Erreza delako lagunen arteko akordioak lortzea. Baina benetako meritua elkarren etsaien arteko akordioak lortzea. Horixe da, benetako meritua Arkautek oso ongi ulertu zuena eta praktikatu zuena behin baino gehiagotan. Esate baterako Max Cosinsekin. Max Cosins Arkauteren ideologian antipodetan zegoen. Komunista zen Max Cosins eta Arkaute ez. Arkaute antikomunista deklaratua zen. Eta gainera personalki ere oso aldenduta zeuden. Lehen esan dugu Arkaute oso apasionatua zela. Max Cosins hotza zen. Oso hotza eta oso kalkuladoria. Orduan hortan ere txoke egiten zuten. Baina halere, Arkaute eta Cosins oso estu kolaboratu zuten Larrako espeleologia lanetan. Ruben Gomezekin beste adibide bat. Ruben Gomez gazte-gaztea zen eta Cosinsen aur besoetakoa zen, nola baita esateko. Bai espeleologikoki, bai ideologikoki, komunista baita ere. Honekin txokeak ikaragarriak izan ziren, amaiera arte, Arkaute hil arte, baina espedizioetan elkarrekin ibiltzen ziren eta funtzionatzen zuten. Lortzen zituzten gauzak. Eta halere, gazte guzti hauek, Gomez ipini dugu, baina txokeak gazte guztiekin izaten ziren orokorrean, baina halere, gazte hauek Arkaute miretzi egiten zuten, sakonki. Lonepege leizean, konflikto gogorrotako bat gertatu zen. Alde batetik esploratzaile gazteak, belgiarrak, CRSL taldekoak, eta bestetik dinosaurioak esango dugu, espeleologo veteranoak eta hor agintzen zutenak, ezta? Eta Arkautek ikusi zuen gazteek arrazoi zutela, eta zaharrek indar gehiago zutenez eta bere kriterioa inposatu nahi zutela. Eta Arkaute ez zen bere lagunekin alineatu, ez badaze gazteekin. Eta gaztei arrazoi emate honekin batera, Arkautek azarre handia izan zuen bere lagunmin Korentin Kefelekekin. Bere Arkauteren esanetan CRSL-ko Liejako taldekoek zuten Lonepege leizearen esplorazioan lehentasuna
Eta lehentasun hori etzen errespetatu. Eta gazteen gainetik pasatu zen. Hasteko izena ipinita. Beste izen bat ipini zioten leizeari, gazteek ipinitako beste izen bat errespetatu gabe. Hau guzti hau berriz diot, liburuan oso luze azalduta duzue. Eta beraz, dinosauroek jan zuten esplorazioa. Arkaute eta Kefelek asko azarratu ziren honen kontura, eta horrela zeuden Arkaute Lonepegerlezean bertan istripua izan eta hil zenean. Arkaute hilta gero jakina bizitzak aurrera egin zuen. Eta eztabaida, zailtasun, jarraitzaileek frogatu dute, lagunak, adiskideak izan gabe ere lan egin daitekeela. Simbolo bezala, hemen duzuen argazki hau erabil dezakegu. Hemen agertzen dira, Pierre Saint-Martin leizean enemigo handiak izandako Max Cossins eta Georges Lepine. 1986an, Arzipen sorreraren 30. urteurrenean bildu zirenean. Gaur egunean ere, badakizue, arazoak ez direla falta espeleologoen artean. Baina, arazo guzti hauek askoz ere errazagoak dira konpontzeko deskribatutu ditugun arazo hauek baino. Hasteko ez dagoelako hildakorik tartean. Eta gure aurrekoak egin ahal izan bazuten, zergaitik nolatan ez dugu guk egingo elkar ulertze hori. Orduan, hau guzti hau kontuan hartuta, hasierako galdera, zergaitik da gaur egunean oraindik Felix Ruiz de Arkaute referentzia bat guretako. Izan daiteke, 60ko hamarkadan hasitako belaunaldi horiek oraindik aktibo daudelako, 61 urteko espeleologoak dira. Edo izan daiteke ere, espeleologo belaunaldien artean jakituriaren transmisio liluragarri bat gertatzen delako. Transmisio lan hau Arkautek oso ondo ezagutzen zuen eta estimatzen zuen, bere esaldirik ezagunean ondo ikusten denez. Kate maila ez da jeuz, narkatea da beharrezkoa. Larran gurekin lanean ari diren hainbat lagun, 1960ko hamarkadan hasi ziren Max Cossinsekin. Eta Cossins bera, 1930ko hamarkadan Eduard Martelen gana jo zuen. Eduard Martel oso zaharra zen ordurako, baina 1910ko esplorazioetan ibilitakoa zen eta Cossinsek haren lekukotasuna jaso zuen. Eta gero, gaur egunean gurekin dabiltzan horiek jaso zuten berriro kate hori. Horrela, gaur egunean gabiltzanok hemen, Larrako Euskal Espeleologia jardunaldietan bizigaren gu gara, 120 urte baino gehiago irauten duen edo dirauen jakituria transmisio kate baten azkenengo maila. Errez esaten da hori. Eta nire ustez zirraragarria da horrekin jabetzea. Beraz, gure esku dago transmisio kate luze hau martxan mantentzea.
Eta horixe da gure hitzaldiaren muina edo azpimarratu nahi genuena. Eskerrik asko eta segi lanean.